Getxoko Roma usan festak hasi dire gaur, eta nola ez Goitiberekin ekin die. Zenbat multa jarri dituzue? Oraindik ez dugu multa jarri, baina espero dugu zazpitarrik eta behatzi arte jarri, vamos, pilo bat. Eta gauen multa gehiago? Multa gehiago, bai. Zer da zuen karroza? Kamioi bat, bai, kamioia. Eta nondikan bururatu zaizue kamioi bat ditia? Batean jaietan eta esan zuen taldeko batek kamioi bat egingo du, eta bueno, venga ba, guztio kamioia eta kamioia egin genuen. Ikusten dut bizarta guzti marrastu dezuela, ezta? Gizonak, emakumeak badira ere, anti daude emakumeak ere, hemen guzti. Eta zer da, benetakoa? Aldo, benetakoa aldau? Hainbeste monja batea ez ditut inoiz ikusi. Ez, bueno, aurten danak elkartu gara, gerak bai batein dugu hemen, erizalboan, eta bueno, danak ondo bentsateko, eta ez dakit. Azkenengo momentuan bururatu zaigu, ez dakigu. Noa, Elizara? Elizara, guazen! Hala, behitu hori, biharranea jun behar dala. Kasu nundi zatozola jantzita? Bueno, Bat, bita iru.